Kaixo, gu olatu eta aldea gara eta papel zimurtu batzuk bilatzen ari gara. Guazen ba bilatzera. Ai, olaia, hemen bat ikusi dut. Ia zekartzen duen. Ui, hau falloz beterik dago. Ai, ikusi. Baina irakurriko dizuet. Ainoa, ikusi zutatxo Bilbon erosketak egiten zure amarekin. Hau oso txarte dago. Main, hor beste papel bat ere dago, etorri. Egia da! Ia zekartzen duen. Hau, zuzenduta dago. Ikusiko dugu. Ainoa, atzo zure amarekin erosketak egiten ikusi zintudan. Hau da akatsik gabe dagoena. Bai, zeren eta ikusi dizut zer ikusi da zu poltsoa. Hori txarte zena dago, esaten da ikusi zaitut. Bueno, agur.